Berretxu esango zuen nipa. Niretzako behintzat herri edar bat, bizitzeko herri bat, zergaitik enaukina aldatuko. Herri txiki eta aldi berien esain txikixe, euskaldune, urrakue, natura hurbil deukena. Batez be esaten dena lagun, ez da? Mutil tranquile, mutil harrotasunik ez deukena, humile, eta beti laguntzeko prest eta lagunen lagun. Batez be hori, naiz eta heldu da lekure heldu, bardin jarraitzen dauen personia, lagun izeten, eta izan egirten dauken fama edo dauken hori hartzen guzti hori. Pertsona hon bat eta urrako bat, eta balore garrantzitsu edo izena eta ez ditxune aldatzen. Bai, Oso zorue. baloi aslo itxen da, umila itxen da beti, así que Itxorrek eta Jagobak oso tanden ona itxen da bela. Itxen da bela alkarren ona potentzi xeu. Bizi egiz esan ondo, bisotza erdi bitxute bai bizkat. Atletik sale garineinen da atletik sale amorratu, bera urkako taldien eoti eta Jagoba sale behizen da. Bisotza erdi bitxute egiz esan, baina gustora, bizi gaitxi pozik. Gusto txikitatik diskutitu asko fola gaitxik, bera beti realeku zen, gu beti atletikuek, baina beti errespetutik eta holan zintzen dola uste horik. Estura handize atletize gaitxik, baina, bueno, bera gaitxik ikusitxe, bera zer lortu da, postasun puntu, bai ez. Bera esagu esasun modun, eukeu beste aukera bat, irabazi behin gau eta parratute gazten. Hori bai, soro baten moduen. Egiz esan, final batzuetara joan gara horra ez, da justu hori irabazi, igual hurrengoan ez gara joango edo irabazteko bada, baina pozik hartu gendun, da gero Bilboko jaidana eta hori itzela izan. Gabarra eta juinan eta ume txikixen pare. Portzentaietara behitxute, fijo, fenomeno oso kuriosu dela. Nik usteot naturalidadi dela, eta atzeni naturaltasunez jokatzen daren jentiek, heldu egiten dela, heldu bidean lekuetara. Eta, arrokeri isetaik aparte, zaintzie, inguruek zaintzie, danok alkarre zeutzie, horrek usteot emon dabela fruktu hori, zek emoteko da. Mila de punto horrepe hori, emoteko. Kompromeso hundixe urrakuek, atletixan balorikin, asko lotzen dizen balori da zamen. Y a partir de ahí, pues toda la suerte para el jueves, para Atleti.
pues que queríamos una final en San Mamés y ya la tenemos. Hay que aprovecharla.